Oso ondo, eskerrik asko. Argitalpen zientifikoen sistemaren eraldaketa nun egin beharra ikusten duen, bai? Bueno, nirearekin hasi baino lehen kepari erantzun nahi diot. Bakarrik esateko pirula superficial hoien bitartez liburu asko sal daitezkela. Besteak beste. Osea que, claro, sortzen duzulako gai batekiko interesa, ezagutarazten duzulako gai bat, idazle bat, edo bi, edo hiru, eta azkenean jendeak liburuak erosi egiten ditu. Bai, izan ere gaur egun edizio divulgatiboan argitaletxe batek nekez eskatuko dizu, onartuko dizu liburu bat, ez bazara ezaguna sare sozialetan. Ideia bat egiteko, gaina hau niri editore batek esan dit. Nik komentatu nion idazle bat, editore bat, esan zidan zenbat jarratzaile ditu Twitterren, hori izan zen galdera. Editoreak bere dirua arriskoan jartzen duelako, noski. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko Gidor, UEU, zuk deitu zenidan, proposatu zenidan honi buruz hitz egitea. Hasiera baten esan behar nizun ezetz, oso lasterka ibiltzen naizelako toki batetik bestera, baina aukera eman zenidan ez nire liburua saltzeko, nola ez naiz joango nire liburua saltzera, ez? Nire liburua da Los males de la ciencia, argi gera dadila lehenengo momentutik. Zientziaren gaitzak, hain zuzenen Nestor argitaletxeak atera duena, eta berak zeurezki hori ikusiko zuen hau eta atentzio eman zion eta horregatik eskatu zidan o proposatu zidan etortzea horri buruz hitz egitera, ez? Twitterren ikusi zuen, noski. Gaur egun Twitterren ikusten ez da existitzen, behintzat adin tarte baten. Ez didazue sinistuko, baina PowerPoint bat prestatuta neukan. Eta erabaki dut, azken momentuan nondantzan entorrela ez ipintzea. Aurkezpen hauek PowerPointenak niri gero eta gutxago ustez izkidalako. Gainera, segurezki horrek behartuko ninduke, garapen exhaustibo bat egiten eta zuek aspertzen, eta nahiago izan dut, benetan, importanteak iruditzen zaizkidan gaiei buruz hitz egitea. Kasu gehiegi egin gabe PowerPoint bati ez. Nik uste dut denok dakigula zer den argitalpen zientifiko bat, baina badazpa ere esango dut, argitalpen zientifiko bat da, edo artikulu zientifiko bat txosten bat da. Egindako ikerketa lan baten txosten bat. Eta bertan egiten dena da aurkeztu gaia zein den, gutxa zein den gaiaren egoera, gero azaltzen da, gero edo bukaeran, segun gauzak aldatzen direlako, aldizkariaren arabera, gero azaltzen da zein den erabili den metodologia, zeintzu emaitza lortu diren, eta gero eztabaidatzen dira emaitza horiek. Egitura alda daiteke, baina gutxi gora bera hauxe da, argitalpen zientifiko bat. Eta honen bitartez, egin nahi duguna da, ezagutarazi zer egin dugun, zein ikerketa egin dugun, hori da helburua. Lehen hemen, ez dakit zeinek esan duen, ez dakit nor izan den aipatu dituela argitalpen zientifikoen usune ustut izan dela, ez dakit, helburuak. Eta, baina, nik bakarrik aipatuko dut, hau, geldituko naiz honekin, ezagutaraztearena, ezagutzara ematearena, egindako lana. Hori da helburua, argitalpen zientifikoen helburua. Hori da helburua, baina hori da helburu teorikoa. Zergatik esan dut, gero eta gutxiago delako benetan hori helburua. Gero eta gehiago helburua da kurrikulum bat egitea, merituak egitea. Eta honek markatzen du guztia, honek baldintzatzen du guztia, determinatzen du guztia, desberdintasun honek. Bibliometriaren bitartez neurtzen da, bibliometria tekniken bitartez neurtzen da, zein den argitalpen baten inpaktua, hori aipuen bitartez egiten da, uste dut hori denok, gutxora denok dakigula, horrela ateratzen da, bai aldizkari baten, bai artikulu baten inpaktu faktorea, eta gauzak are gehiago sofistikatu dira,
H indizearen bitartez, H indizea are matizatuagoa, sofistikatuagoa da. Ez dut azalduko zertan den hori, gero nahi baldin baduzu, baten batek ez badaki azalduko diot zer den, baina, bueno, kontua da horrela aldizkari zientifikoak sailkatu egiten dira, eta batzuk konsideratze ditugu onak direlak, beste batzuk ezain beste, eta gainera orden baten, urrenkera baten agertzen dira, Science Citation indizen zerean, gordailuetan, Gauzak horrela zer lortu dugu? Bueno, lortu dugu, hasteko argitaletxe batzuk, argitaletxe nagusiak monopolistikoak izatea. Monopolistikoak diot, ikuspuntu ekonomiko batetik monopolio bat daukatelako. Eta monopolio bat daukatenez, egin dezakete artikuluak jaso, haiek dohainik jasotze dituzte, hau da, artikulua bialtzen duenak ez du ezer kobratzen, idazteagatik, lan egiteagatik. Gero, artikulu horiek berrikusten dituztenak edo aztertze dituztenak, horiek ere ez dute kobratzen, eta gero gainera produktua oso garesti saltzen da. Etekinak ikaragarriak dira. Uste dut argitalpen zientifikoena dela, behintzat zenbait enpresetarako existitzen den negoziorik onena. Uste dut etekinak direla fakturazioaren kasu batzuetan 40%. Negozio legalen artean, noski. Ja, legal konsideratzen delako hau. Orduan, hau da lehenengo gaitza, ez? Gaitzei buruz hitz egiten baldin badugu, hau gaitz bat da. Bueno, honen aurrean iniziatiba desberdinak hartu dira gauzak aldatzeko, eta esate baterako sortu dira +1 bezalako aldizkariak, hauek dira dohainik irakur daitezkenak, baina norbaitek ordaindu behar duenez, egilea da ordaindu behar duena. Egileak ordaintzen du, egileak edo bere erakundeak ordaintzen du. Eta eredu berri hau sortu denetik, orduan argitaletxe komertzial hauek egin duten esan da eredua kopiatu, eta haien produkzioaren zati bat horrela ateratzen dute. Baina azkenean nork ordaintzen du? Berdina. Hori da kontua. Eta irabazkiak lehen bezain handiak, ez? Hau zergaitik gertatzen da? Hau gertatzen da guk, eta guk diodanean diot guk ikertzaileok hala erabaki dugulako. Guk erabaki dugulako. Teoriaz erakundeek nolabait ahalbidetu dute hau, ez? Erakunde zientifiko-politikoek, unibertsitateek eta bar. Baina erakunde horietan dauden agintariak gehienetan akademikoak dira. Beraz, gu akademiakoak gara egoera hori sortu duguna. Egoera hori ekarri duguna. Hau importantea da kontuan hartzea, zeren horrek esan nahi baitu gu izan bagara hori sortu dugunak, gu izan gaitezkela hori alda dezakegunak. Bueno, horrela sortu dira, eta hau beste gaitz bat da, aldizkari eta kongresu predatzaileak, nik ez dakite merezi duen honi buruz hitz egiteak, baina predatzaileak dira, enpresa batzu sortu dira, aldizkari hauek sarrera libreko aldizkariak imitatzen dituztenak, imitatu, baina gero ez dute argitaratze lanik egiten, ez dute edizio lanik egiten dutena da, eskaini argitaratzeko aukera egile batzuk onartzen dute, ordaindu behar dute dirutza hor argitaratzeko, baina inork ez du egiten edizio lanik. Beraz, baina azken batean da beste ereduaren kopia bat. Aldizkari hauek txarrak dira, txarrak, gauzak nola ez diren, artikuluak nola ez diren berrikusten, nola ez diren aztertzen, edo zer gauza argitaratzen da, eta horregatik dio txarrak direla, baina azkenean eredua berbera da. Predatzaile eta baituak, enaiz sartuko zeretan, detailetan, ez? Gero,
beste gaitz batzuk honekin zerikusia daukatenak, zenbaitetan orgaile praxis txarra daukate. Osea, erreferik deitzen ditugunak, praxis txarra daukate. Modu desberdinak daude, praxis txar hori egiteko. Adibidez, esate baterako, batzutan eskatzen diote zuzen egileari euren lanak aipatzea. Zergatik, horrela euren inpaktua handitzen delako, esate baterako. Edo, kasurik txarrenean, baita ikusi dutena, kopiatu ere egiten dute. Kasu batzuk ezagutzen dira, artikulu batzuk atzera bota direnak, baina gero ideia horiek beste artikulu batean atera direnak. Besteak beste horregatik sortu dira arxib bezalako repositorioak, biltegiak. Horrexegatik, hori delako modurik onena, zuk adierazteko ideia hori zurea izan dela, zu izan zarela lehena, eta orduan gero ez da etorriko olako erreferi bat eta zeina geldituko dana zure ideiarekin, eta erabiliko duena bere argitalpenetarako ez. Beste honi dagokionez gauza txarrena da, ez dakigula arazo hauen intzidentzia zein tamainakoa den. Eta oso zaila da jakite gainera. Kasu batzuk ezagunak dira eta horregatik dakigu hori gertatzen dela, baina ez dakigu zein tamainakoa den arazoa. Bueno, berrikusteak olako berrikustea batzutan izaten dira iruzurrezkoak edo behintzat kalitate apalekoak, baina horren nahi sartuko, bestela jango dut demora guztia. Zuepa zen egiten artikuluen fabrikak ere badirela, paper mills deitzen direnak. Hau da, nik azken urteotan ezagutu dudan gauzarik deigarriena, ez? Badaude esate baterako egile bikarioak. Egile bikarioak, ingelesez ghost writer esaten direnak. Hau da, ordaintzen diezu kantitate bat eta haiek idazten dizute artikuloa. Hau existitzen da, eta onak dira. Unibertsitatetan badakigu, iragarpenak agertzen direla noizean behin, karrera amaierako lana, master amaierako lana eta tesiko lana idazten disutenarenak. Bueno, maila berean badira artikulu zientifikoak idazten dizkizutenak, ez? Badaude egiletzak saltzen dituzten laborategiak. Hauek ere badaude. Hau da, laborategi batek dirua behar du, argitalpen bat atera behar du, gai bati buruz, eta sarean, hor azpian, badakite laborategi honek hau atera behar duela, eta leku libre bat dauela sinatzaileen artean, ordaintzen baldin baduzu, zure izena hor jartzeko. Eta badaude zenbait ikertzaile hori egiteko, ordaintzeko prest daudenak. Normalean herri jakin batekoak dira. Normalean, edo gehienak. Hau ere esan egin behar da. Artikulu batzuk asmatuak dira, goitik bera, lehen hitzetik azken hitzetara. Batzutan enpresa batzuk erosten dituzte, alderantziz egiten dute, ordaintzen diote ikertzaile ezagun bati beren artikuluan agertzeagatik. Horrek ematen diolako artikulua beste maila bat, ez? Bazen ekiten badirela, claro, hemen aipuak eukitzea oso importantea da. Aipuak eukitzeko teknika desberdinak daude, ez ditutanak aipatuko. Batzuk zilegiak dira gainera. Baina niri gehien gustatzen zaidan teknika da artikulu bat, hori zeurezki zu jakingo duzu nola egiten den, inteligentzia artifiziala erabiliz edo horrelako prozedura informatikoak erabiliz, sortu artikulu bat, nahiko itxura honekoa, osea, irakurtzerakoan ematen du ganorazko zerbait dela, eta artikulu horretan sartzen dituzula zuk aipatu nahi dituzun ikertzaileak. Aipatu nahi dituzun ikertzaile horien artean zu zeu egon zaitezke. Noski, edo zure lagunak, eta zure lagunek gauza bera egin. Horietako asko atzera botatzen dira, ez dira argitaratzen, baina doainik ateratzen dinenez, horiek ekoiztea, ia doainik ateratzen denez, oso erreza da, 1000 artikulu sortzea, bidaltzea aldizkari desberdinetara, baten bat argitaratuko da.
baten bat argitaratzen da, eta orduan horrek badu bere eragina. Hasi dira aztertzen aldizkariak orain, olako artikuluen bila, eta aurkitzen direnean, kendu egiten dira, noski, erretraktatu egiten dira, horrela esaten diogu horri, ez? Orduan, hori da beste bat, ez? Beste teknika batzu daude aipu kopuruak goratzeko, baina gehiago interesatze zaizkit beste gaitz batzuk, normalean nabarmenak ez direnak, ze hauek oso ezagunak dira. Niri oso interesgarriak iruditzen zaizkit isuriak. Esate baterako, gai batzuk modan jartzen dira, eta orduan argitaletxeek nahiago dute gai hoiei buruzko artikuluak argitaratzea. Eta hoiei lehentasuna ematen diete. Hau isuri bat da. Hizkuntzaren arabera ere, edo herriaren arabera gehiago, isuriak egoten dira. Hau saihestezina da. Beste gauza bada noraino iristen den horretan, baina egon badaude olako isuriak. Oso importantea da, gero eta gehiago, funtzionatzen duen edo gertatzen den isuri bat da, gaia, aztertzen den gaia, argitaletxeak baloratzen du noraino edukiko duen inpaktua prentza arruntean, edabide normaletan, mundu guztiarentzako edabideetan. Hoiek hobesten dituztelako. Eta hau ez da isuri ez konstientea, hau da isuri guztiz konstientea eta bilatua. Hau da, nahi dute, argitaletxe zientifikoek nahi dute, euren artikuluak edabide arruntetan isla eukitzea, ezaguna izatea. Horrek ematen dielako asko zer inpaktu handiagoa gero, noski. Zuk, azken batean, askotan ez duzu irakurtzen, oso zaila da argitaratzen den guztiaren, edo zure intereseko izan daiteken guztiaren berri ukitzea. Asko argitaratzen delako, baina ikusten baldin baduzu, periodiku baten ateratzen dela berri bat, gai bati buruz, justu, ez dakit, Natureen edo Scienceen edo lako aldizkari baten atera dena, jende gehiago irakurriko du, eta gero azkenean jende gehiago aipatuko du, bere lanetan, eta jende gehiago aipatuko duenez, azkenean artikuluari inpaktua handiago izango da. Hau gero eta importanteagoa da. Eta azkenik oso interesgarri iruditzen zait, emaitza negatiboen kontrako isuria. Emaitza negatiboak gertatzen direnean, lortzen direnean, hau da, zerbaitek eraginik ez daukanean, bilatzen ari den eragin bat ez dugunean aurkitzen, oso zaila da argitaratzea emaitza hori aldizkari baten. Askoz errezagoa da, emaitza positiboa daukaten lanak onartzea eta argitaratzea. Hau arazo oso larria da, bizitzak, honen kostea bizitzetan, bizitza kopuruetan neurtzen delako. Batez ere, hitz egiten nahi naiz, noski medikuntza eta farmakologiaren munduari buruz. Argitaratzen baldin bada artikulu bat, non esaten den produktu honek, hau eta hau, edo produktu honi esker gaixotasunen bat konpon daitekela, osatu daitekela, hori argitaratu izango da. Eraginkorra dela, botika hori eraginkorra dela, hori argitaratuko da. Gero baldin badatoz, hainbeste ikerketa esaten dutenak ezetz, hori asko ere zailagoa da horiek argitaratzea. Lehenengo momentutik produktu bat testatzen denean eta eraginik ez daukanean, bialtzen baldin bada argitaratzera, normalean ez da argitaratzen. Zer dago berri hemen, honek ez duela eraginik, gauza asko ez daukatela eraginik, hori emaitza negatiboa da, ez da ateratzen. Lan berdina, laborategi desberdinetan errepikatzen baldin bada, eta horietako baten emaitza positiboa ateratzen baldin bada, hau da, eragina dauela, orduan hori argitaratuko da. Eta ez da kontuan hartuko hori baino lehen, beste lan askotan atera den emaitza kontrakoa dela. Beraz, meta-azterketak, meta-estudioak egiten direnean, guztiz okerrak dira. Zeren asko zere pisu handiagoa daukate, baiezkoak, emaitza positiboek, emaitza negatiboek baino, ez. Fin,
hauek dira gaitzak. Honen ondorioz edo ez, igual ez honen ondorioz, baina txarrena da, gero, artikulu asko eta asko ez direla irakurtzen. Ez dira irakurtzen, adibidez, biomedikuntzan 4% ez da irakurtzen, kimikan 8%, fisikan 11%, ingenieritzan 24% eta humanitateetan 75%. Diot, ez direla irakurtzen, ez direlako aipatzen. Horrek esan nahi du ez direla irakurtzen, igual ez, baina norbaiten interesekoak dira artikulu horiek, lan horiek. Ondorioa da, gehiegi argitaratzen dela, interes gutxiko lanak argitaratzen direla, eta zergaitik argitaratzen dira inbeste lan, hain zuzen ere, argitalpen zientifikoaren funtzioa aldatu dugulako. Lehenengo helburua edo helburu nagusia zen emaitzak ezagutaraztea. Baina benetan, azkenean, bilakatu dugu beste zerbait. Bilakatu dugu edo bihurtu dugu promoziorako, proiektua lortzeko, finantziazioa erabakitzeko sistema bat. Niri Mabel Marijuanek, ez dakit ezagutzen duzuen, Mabel Marijuan da medikuntza fakultateko bioetikako irakasle batek esan zidan, hori dela ustelkeria. Ustelkeria da, bigarren mailako helburu bat, lehen mailako helburu bihurtzen denean, orduan hori da ustelkeria. Kasu honetan, usteldu eginda argitalpen zientifikoa bera. Honek badu konponketarik? Bai. Eta ez da zaila. Teorian, behintzat, ez da zaila. Guk sortu baldin badugu egoera hau, guk alda esakegu. Nola? Bueno, emaitzak beste modu batera argitaratuta. Eta argitalpen zientifikoak finantziazioa erabakitzeko erabiltzeari utziz. Nola egin daiteke? Hau eztabaidagarria da. Nire ustez egingarria da, batzordeen bitartez, adituen batzordeen bitartez. Baina sortu dugu sistema bat oso erosoa, zenbakien bitartez, zenbaki hauen bitartez konpontzen dugu, inork ez du erantzunkizunik hartzen, hori da modurik onena erantzunkizuna alde batera usteko, eta baita segurtasun juridikoa, hau da, ikuspuntu juridikotik lasai gelditzeko modu bat. Baina legeak alda daitezke, prozedurak alda daitezke, argi baldin badaukagu, hau egin daitekela. Adibide gisa, bakarrik esango dizuet, Kaliforniako estatuko unibertsitateak erabaki dutela, Springer Berla, justu dela, edo Elsevierreko aldizkari guztien suskripzioa bertan bera. Eurek hori egin badute, besteok ere egin dezakegu. Gero daude, zientzia irekiaren mugimenduak eta oso ondo daude, baina batez ere importanteena da argi ukitzea. Horrela, eskoa zela inora, arazo serioak ditugula horrekin, sistema horrek ez duela bermatzen artikulu zientifikoen kalitatea, eta badirela bide alternatiboak emaitza zientifikoak ezagutarazteko, eta merituak, finantziazioa eta bar bideratzeko. Hau da ondorioa. Bueno, eskerrik asko. Zelan komunikatu behar den praktikan erakosteagatik. Kafean komentatzen genuen burbuilaren berri badugula. Publikazio zientifikoen sistema honen burbuila inmobiliarioa badakigu dagoela, eta batzuk esaten genuen ez du iraungo, eta beste batzuk esaten zuten iraungo du. Zer uste duzu? Nik uste dut ez duela iraungo. Erokeria bada. Bihurtzen ari da jasan gaitza. Erakundeentzat, eta ikertzaile askorentzat. Gertatzen dena da, argitalpen zientifikoen mundua azkenean dela
digitalizazioaren ondorioz aldatu ez den bakarra. Beraz, horrek esan nahi du, sekulako malgutasuna erakutsi dutela. Musikaren negozioa, behira nola aldatu den, orain musika, nik behintzat Spotify-tik entzuten dut gehiena. Filmin eta Netflix, eta nik ez dut konsumitzen, baina bakit, jende gehiena konsumitze dituela, ez? Zinemara joan beharrean, hortik ikusten ditu zerak, ez? Oso merke ateratzen da, eta enpresek dirua asko irabazten dute. Bueno, orain Netflix uste dut arazoetan dabilela, ez? Baina eta hauek ez dute negozio eredu aldatu, irabazpenak gero eta eskandalosoagoak dira, eta hemen gaude, ordaintzen. Ez dakit, nik uste dut ezin duela iraun, baina seguruen nago. Igual eske hori sinistu nahi dudala, Baliteke. Bueno, ni akademikoa sortu degula, baina nik uste erantzuna aldatu ez da autoridade akademikoak edo politika akademikoaren ondorioz. Gude arloan adibidez hizkuntza prozesamendua dena, orain oso asko zabaldu da. Beti publikatu da irekian, elkarte mundu mailako elkarte badago, eta erabiltzen da padeetako revizioa eta beti publikatu dugu hor, baina ez dago aitortuta. Ez zaio, kongresuaren izaera ematen zaio, eta ez aldizkariaren izaera, eta orduan, pros hori atera da, eta jende guztia dira, lehen egiten zuna, baina ordainduta politika akademikoaren ondorioz puntua lortzeko, eta hori ez da iruzurra, hori da gaizki diseinatutako sistema, baina nik uste dut hor problema da, hor politika akademikoan daudenak aldatzea. Justu ni susmoa daukat, ez dutela aldatu nahi, mugimendu librean urmatzak ematen dira, eta ez dira gai, maila berean jartzea, ez besteak entzea, maila berean jartzea. Hor nik uste, agenda liberalak badula, badula eragina, ez dela, ez dugula nahi, oidosoa dela, baizik eta agenda liberal bat badagoela, Baliteke. Baina nik ez dakit inoiz esan zaion errektore gai bati zerbait honi buruz klaustro batean esaterako. Esan nahi dut, horregatik diot, gu geu garela, baina baliteke. Egierran lehengo hitzartzean esateko neukan eta ez dut esan, eskerrak gero zuk erranduzula, nire inguruan behintzat unibertsitate munduan dagoen jende haunitzek argita garbi erakutsi didala eta adierazi didala artikuluak egiten dituela karrera akademikoan horrela egiteko, ez erakusteko zer egiten duen, ez alde horretatik, eskerrik asko. Eta eman nahi nuen testigantza bat, guzti honen inguruan guri gertatu zaigu, irakasleren bat, unibertsitate bateko irakasle bat etortzea, eta esatea, halako akordio bat egitea, ez? Guk argitara ematen genitun, edo ditugun, urtean 4-5 dokumental etnografiko, 4-5 webgune herriendako, aholkularitza txostenak administrazioen dako, eta zuei hartzen duzue aholkularitza zientifikoa fulanito de tal, eta ni gero babes akademikoa emate dizu, eta orduan gorantzagoaz elkarrekin nolabait, naiz eta berak parte ezartu, ezertan ez. Ez dakite antzekotasunik ote duen publikazio eta aldizkari horiekin, baina egitate bat da. Beharrezkoa duelako, karrera akademikoan goiti egiteko, era horretako elementua sartzea bere kurrikulumean, ez da?
Aitortu behar dut ezezko eman geniola, Ja, bueno, olako trampak egiten dira. Bai. Baina, bueno, trampak bizitza jarduera guztietan egiten dira. Kontua ez da trampak egiten diren ala ez. Kontua ze neurri hartze dituzun trampa horiek alik eta gutxen izateko. Horri buruz esan behar da, bueno, komunitate akademikoaren aldetik ere, akademikoak baldin bagarra trampak egite ditugunak, akademikoak gara baita trampen aurkako neurriak proposatze ditugunak, ez? Nik hori pentsatu nahi dut, behintzat. Bai, bueno, eskerrik asko aurkezpenagatik, eta programa beltza irudikatu duzun. Erik, aipatu duzun gaitz bati buruz, Lukas, galdera bat, egoratzaileen trampez eta, ez? Ze iritzi duzu, orain, azken boladan, batzutan egiten den egorazio irekiari buruz. Egorazioa bera ere, argitaratzea, badaude mailak, batzutan egoratzaileen hogar guztiak, ez eta bakarrik azken maitzak, gauza horretaz iritzirik? Ez. Ez duela ezer konponduko edo? Ez dut iritzirik. Ez dut pentsatu. Pentsatu beharko nuke, nik denbora behar dut pentsatzeko, osea, eta justu orain nolan bota eta ez dut improvisatu nahi erantzun bat, sentitzen dut. Esan nahi dut, pentsatu beharko nuke zein aldeko arrazoiak dauden eta zein aurkako. Eta, klaro, eta hori balantza batean ipini, eta horretarako behar dut denbora, ez dut improvisatu nahi. Nik hain justu horren arira aipatzekoan nintzen eredu bat gaitz horien kontrako ze bide bilatu diren, eta niri lehenik gogoratorri zaidan adibidea da Isoglos izeneko aldizkari batena. Izen buruan bertan open duena, ez dut. Bueno, haiek badute hain justu reviewerren gaineko politika bat niri oso erakargarria egin izan zaidana hasieratik, eta da hain zuzen zuk ere aipatu duzuna. Iritzia ez da nirea, baina bertan ari den reviewer gisa aritu den jendea kontent dago, eta arrazoietako bat da bere lana, normalean itzalpean geratu izan dena, bere lanak aitorpen bat izan duela. Orduan, hori da nik ez da nire iritzia, ez da nire esperientziatik ematen duan iritzia, baina jendea, gure komunitateko, hizkuntzalarien komunitateko batzuk behintzat, beraien zera hori adierazi dute. Itzalpeko lan hori, normalean itzalpean geratzen den lan hori, nolabait ikusarazten dela. Egunon berriro. Nik ere esan dizun gauzei buruz, pentsatzeko denbora beharko dut. Nik beste ikuspegi bat eman nahi dut. Ez dut esan nahi, zuk esan dakoaren kontra nagoenik. Baina nire ustez, behar da baita ere argitaratzeko presio apur bat. Eta esango ez zergatik. Guk funts publikoak sartzen ditugu, hartzen ditugu, eta funts publiko horiekin egiten ditugu gure esperimentuak, gure ikasketak, eta nire ustez presiori gabe arrisku handia egongo litzateke horietako datu asko gelditzeko edo lehen kasu horietan oain ordenagailuetan. Eta bereziki lehen aipatu dituzun emaitza negatibo horiek. Orduan, nire ustez ez dago zeharo gaizki, aipatu dituzun praktika batzuk zeharo gaiztuak dira, baina niretzat ez da hain txarra gauzak argitaratzeko presio bat, azkenean da, zu gauza bat egiteko ordaindu dizute, eta hori nire ustez gizartearen eskura utzi beharko zenuke. Naiz eta emaitzak izan negatiboagoak, positiboagoak, edo dena delakoak.
Bai, nik bat nator horrekin, noski. Ordaintzen badigute soldata bat, gure denborarekin zer egiten dugun hori, erakutsi behar dugu, ez? Gertatzen dena da, zuk atera ditzakezula txorizoaren mikroxerrak edo atera dezakezu txorizo guztia, hor. Nik nahiago dut txorizo osoa, xerra horiek, mehe horiek baino, ez? Osea, nik batzutan esaten dut, sistema honekin Newtonek zer egin zezaken. Esaterako, ez? Edo Darwinek. Zerrez. Bakizu zenbat artikulu daukan Higgsek. Nik ere ez, baina igual 5 o 6 artikulu guztira, Eta bere bosoiak segulako impactu du. Bai, segurazki, baina oso artikulu gutxi argitaratu ditu. Eta zientziari egin dion ekarpena ikaragarria. Einsteinek zenbat artikulu atera zituen, ez hainbeste. Eta Einsteinek eukidu inpaktu handiena fizikan, holan aipuetan, eta ez dut uste bera baino handiagorik dauenik, ez? Hori da kontua, osea, azkenean helburua zein da, emaitzak ezagutaraztea noski, nik argi daukat. Kontua ez da ezagutaraztea ala ez, kontua da nola egiten duzun, bai euskarriaren ikuspuntutik, eta bai tamaina eta sendotasunaren ikuspuntutik. Hori da kontua. Paso, nengo diogu solasaldiari, ondo dizuzue.